Patricia Maraña, ongi etorri, kaixo? Kaixo. Atxurra gora, ezta? Bai, atxurra gora. Atxurra gora terminoak, pixkat azaltzen badezu zer dan, entzuleak ikusle jakingo du nor zaren eta zertara jogatzen dezun, ezta? Bueno, bai, azkenean gure belar jokeiko taldean erabiltzen dugun esaldi edo hitz moduko bat da. Esan ez dakit oso ondik datorren, baina, bueno, pixkat imaginatzen dugu dela makillaren formagatik eta, bueno, partidan zehar eta atxurrak asko osatzen ditugulako. Baina, bueno, egia esan ez dakit oso ondik datorren. Baina, atxurra gora hori ozen entzun da aurten eta baita iaz ere, ez? Realean jogatzen duzu, Realeko jokalaria zara, kapitaina. Bai. Eta azkenengo lorpena, Europako txapelketa nagusian, Europako kopan esango dugu, txapeldun orde. Bai. Ez ustia? Bai, egia esan. Guk beti esaten dugu nahiko nagerala finalerdiak eta horrela jolasten, ze azkenean ez dakit oso ondo zergatik, baina konpetitzeko gaitasun handia daukagu, baina obviamente etzan helburu nagusia, ez? Izan da, partiduka partidua jolasten zoazen eginean ikusten duzu zura aukera dituzula eta bueno, horren ondorio bat, ez? Aukera horiek aprobetxatzaren ondorio bat. Partida bakoitza final bat. Hori da. Horrela, ez? Bai. Eta partida bakoitza nola edo zer gerta daiteken, nahiz eta beste taldeak final laurdenetakoak, gehien bat final erditakoa zure baino hobea izango zen, ez? Alemaniarrak ziren usteet. Bai. Baina partida batea edo zer gerta daiteke, eta erakutsi duzu, ez? Hori da. Azkenean ikuste hori sinesten dezunean, beti izango dituzula pare bat aukera eta horiek aprobetxatuz gero beste taldeari askotan dudak eta horrela sartzen zaizkiola. Eta hori kudeatzen ikuste oso talde ona gerala. Eta bueno, azkenean gure aukerak aprobetxatuz gero emaitza, lortu dugun emaitza da pasada bat. Nik uste horrein ez dugula guzti sinisten, ze pasada da. Baina bai. Pasa dira, pare bat hilabete, txapelketatik. Esan dezu ez zutela oraindik barneratu garaipena ez da, baina garaipena da, ez? Ez dakit, ze sentimendu barruan, momentuan, gero aste batzuk pasata, nola ikusten duzu orain? Nik uste harrotasun asko sentitzen dela, baina ez, obviamente geran taldearen gati, baina baita aintzinean egin den lan guztiaren gatik, ez? Azkenean, izan genitun ziklo batzuk non final askotara iristen ginen, baina ez genuen ezer tangiblerik lortzen, ez? Eta nik uste horrek eman digula egoera horiek irakatsi gutela inbeste, eta orain hasi direla emaitza horiek isladatzen, ez? Eta ze ikasi zenuten, bolada hortatik, ez? Beti azpitxapeldun, finaleta iritsi, favorita bezala, galdu, etxean. Galdu dugu, de todas las maneras, osea, behin goratzen da 6 huts, beste batzutan penaltiekin, beste batzutan justu. Orduan horrek igual erakusten dizuna da, finaletan batez ere bizitzen den tentsioa edo kontzentrazio maila hori ondo kudeatzen, ez? Eta hori ez da erresa, eta horrek ematen dizu eksperientziak, ez? Orduan nik uste hori azkenean guk ikasi genuen hori orain nolabait gazteago dinenei transmititzen gai gerala, eta horregatik batzutan iristen direnean momentu garrantzitsua hori aurrera ematen ona gerala. Bai, ez, burua, psikologia eta kirolaria, ez? Hori da. Binomio bana ezina, ez? Bai, geroz eta garrantzitsua. Nik uste goi mailako kirolean azkenean mundu guztiak entrenatzen du pila bat bai taktikoki, teknikoki, fizikoki, eta askotan diferentzia txiki horiek psikologikoki nola zauden horiek diferentzia markatzen du, ez? Propio lantzen dezute hori? Psikologo batekin, coach batekin, ariketetan? Egia esan, aurten, azkeneko denboraldi honetan ez dugu espreski hori landu, baina bai duela 2 urte, ligaira bazte genuen denboraldian, iritsi izan momentu bat, non taldea oso gaizki pasatzen ari zen, talde gaztea ginen, eta emozioak eta horrela kudeatzen ikusten genuen hor arazo bat zegoela, eta bai bigarren bueltan hasi ginen psikologo batekin gauza batzuk lantzen, eta nik uste oso aberasgarria izan zela, ze azkenean lan talde horietan lantzen dezuna da, esperientzia ez daukan jende horrek, nola, bizipen horiek nolabait mahai gainean jarri, horren inguruan hitz egin, eta orduan bizitzen dezunean ja pixka badituzu erremintak horri aurrera egiteko. Bai, ez? Ze, karo, hau guztia esan duzu, datorrela, dela urte batzutan, azpitxapeldun izan dako garaietatik, baina gertuagora joan da, ez, iraganean,
iazko liga txapelketa irabazi gintzen duten, baina ia hastekotan egon zineten. Hori kontatu, ze polita da, ez? Pues bai, azkenean denboraldi hori izan zen pixka komplikatua, emaitzak ez ziren guztizonak, baina egia esan, ez ziren detaile txikingatik zei. Sailkapena ikusten balin bazenun, beti galtzen genuen gol batengatik, edo azkeneko momentuan, eta orduan gelditu ginen ligako azkeneko partidu arte, jeistekotan ez, baina play-outa jolastekotan egon du ginen. Eta azkenean klasifikatu ginen, 6. gelditu ginen, eta jun ginen play-offa jolastera Madridera, ekspektatibak dikabe, ze azkenean gu eunden jolasten pixkat helburua zen kategoria salbatzea, eta gero bat batean, ten como, orain daukagu aukera bat, gauzak ondo egiteko, baina bueno, ez balin badugu egiten ez da gure erantzukizuna, entre comillas. Eta hori da, eta lehenengo partidua galdu egin genuen, 2-1, sartu ziguten bigarren partiduan, bi partidutara da play-offa. Bigarren partiduan lehenengo gola berari sartu zuten, eta orduan gure buruak egin zuen, edo orain reakzionatzegu edo jazta. Eta reakzionatu genuen, azkena uste gelditu ginera 4-2, orduan gu pasa ginen, eta horrek eman zigun konfidantza bat, denboraldi guztian zehar ez genuen nahi izan, ez? Orduan mentalki nik uste, eta gainera nik uste ere azkenean talde honek daukatela presio hori, ez? Irabazti behar dut, eta zu talde txikia izanik presio hori gabe zoazenean, iristen da momentu bat partiduan, aguantatzen dezunean, eta zure aukera daukazunean sartzen dezunean, besteak bera egiten dutela, eta orduan guk hori aprobetxatu genuen. Hori da, ez? Eta azkenean txapeldun, eta hori bai, ez? Hori ja barneratuta, hori handia izan zen. Bai, nik uste ere gainera, gure taldeari beti izaten digute, como que defenditzen ona gerala, baina ez daukagula joku polit bat, ez? Eta nik uste aurreko urtean liga irabaztea eta bai aurten ere Europako txapeldun norde gelitzeak eman digula pixkat gure buruan sinisteko gauza tangibleak, ez? Azkenean beti daukagu pixkat komplejo de, eski ez dakigu jolasten, birazte ez dakizter egiten duen teknikoki beste taldeko batek, eta guk igual horren gauza horiek egiten ez dira inona, baina gara dauzkagu beste gauza batzuk, hori probetxo handia ateratzen dizkioguna. Orduan nik uste ere hori izan zela guretzako ariketa de beti infrabaloratzen gara pila bat, ez? Igual ez gara intxarrak. Bai, hori da, ez? Sinisten azteko edo, ez? Hori da. Gero ligako kanporaketetan, aurrenengoan kalera joantzen jaten. Zagit. Nik uste hori izan zela, lehenengo partiduan 2-2 gelditu ginen, eta bigarren partiduan nik uste gertatu zena da, eskizakit oso ziur, baina nik uste denboraldia oso luze izan zela, eta azkenean galtzen hasi, beste gol bat sartu, nik uste hor momentu batean bajoi bat eman genula, buruan, ez geunden fresko, eta orduan 6 minututan 3 gol sartu zuten, eta jazta, hor, bai. Taldea gaztea da, zuena. Bai. Etorkizuna badauka, izan behar luke. Bai. Orain asko lantzen den gauza bada eskola eta bai azpi kategorietan dauden taldeek oso ondo ari dira lanean. Espainiko selekzioan ere badaude geroz eta neska gehiago raritzen direnak. Eta hori da islada entrenatzaileak eta entrenatzeko moduak asko betu dutela. Eta bai, nik uste talde polita dela eta asko azteko dela hurrengo urteetan. Belar jokeian, maila, emakumeen ligan, non dago edo ez dakit, zeinekin alderatu daiteke? Nola maila? Ez dakit, maila teknikoa, taktikoa, gero eta hobeagoa da, pixa bera egin du, non zaudete? Nik uste, duela 2013an sartu zen selekzionatzaile berri bat, eta krisi garaia zen, eta horrela eta azkenean beste nazio batzuk egin zuten pixka profesionalizatu, ez? Eta guk azkenean, Espainien ez zegoen hainbesteko dirurik, orduan izan zen pixka como reinventarse, osea, gu ezin ginen hainbeste juntatu dena batera, baina bidatzen ziguten plan pertsonalizatu bat, fisikoana, eta egin behar genuen erloju batekin, eta gero datuak reportatu, eta horrelako gauza, metodo eta ideia berriak, eta orduz geroztik, nivelak indu gora. 2012an Espainiko selekzioa etzan klasifikatu jokutarako, 2016an sailkatu zen, eta 2018an brontzezko domina lortu zuten. Orduan, nik uste bai izan dela, nivela, Espainiko mailako nivelak gora doala, gero ere, europeoan eta horrela ikusten da,
pues hor ere konpetitzen dugula, gu europeoan gelitu gera bigarren eta Club de Campo dela beste taldea jolastu du europeo B eta irabazi egin du, orduan ikusten da nivela ona dela eta baita ere nik uste gertatzen dena da ez geroz eta kanpotar gutxiago datoztela ligetara, ze azkenean badaude beste liga batzuk non hobeto ordaintzen duten, eta horrek egiten du kanteran eta horrela konfidantza handia izatea eta formakuntza horrek egiten du nivela igotzea. Bai, hori da ez, jokalari gehiago ari dira jokatzen bertakoak ez, taldetan, eta azkenen horrek, logikoki, maila egotzen da ez. Aipatu duzu Espainiako selekzioa, Olimpiar Jokoak, azkeneko Olimpiar Jokoetan, kolpea ondi xamarra ez, ondila hartu zenuen, kontatu zeatik. Bueno, nik 2013-2016eko ziklo horretan selekzioan egon nintzen, eta azkeneko kontzentrazioan kanpoan gelditu nintzen, 16 pertsona zijoa zen, 2 reserva, eta gero den beste batzuk, hor sateliteak. Eta horietako bat, egia esan kolpe gogorraz, azkenean prestakuntzako 4 urte horretan zure apustu nagusia, zure bizitza orokorrean kirola da, eta azkenean buruan daukazun helburu hori ez lortzea gogorra da. Baina, nik uste ere denetatik ikasten dela, eta nik uste esperientzia horrek ere nolabait aprobetxatu dutela, eta orain nire taldeari transmititzeko ere kapazta naizela, eta alde horretatik ez naiz ez nago triste ez, zerbait bizi izan deten zerbait da, eta beste esperientzi bat, kasu honetan txarra, baina, eta ze ikasi zenun? Ze ikasi nun, nire buruan gertatzen ziren gauzak edo pentsamenduak eta horrela pixkat ulertzen ez, ze azkenean zeuden denboraldi luze batzuk igual kanpoan, etxetik kanpo zaudenean, eta zure buruan konfidantza galtzen dezula, eta azkenean da ambiente bat non da taldean oso ondo, baina gero bakoitza bere helburuak ditu, eta azten zeranean ja kon kinielas, en plan, eta hau baldin badoa, bestea ez dakiz zer, eta ez dakiz, horrek pixkat zu ezagutarazten asko laguntzen dizu, ez? Nola zuk reakzionatzen dezun, edo negatuta zaudenean zer pentsatzen dezun, edo eta hori, eta bizitzan orokorrean nik uste perspektiba hori hartzen, ez? Gauzak ez dijoatzenean hain ondo, eta hori perspektiba hori ez emozionalki baizik, eta kanpotik pixka bat begiratzen, hori ikasi den nik uste. Azkenean kirolak balio du bizitzarako, ez? Bai, asko gainera, ez? Bai, azkenean nik uste kirolean kirolean bizitza dituzun gauzak askotan dira oso intensoak, ez? Eta gero beste bizitzako arlo batzuetan isladatu daitezkenak. Ziklo olimpiko horretan, bakarrikan jokeira dedikatzen zinean, edo ikasi, edo lana, edo nola? Nik ingenieritza ikasi nuen, eta izan nuen zorte oso zonaz irakasle batekin, Jose Mari Sarrigirekin oso ondo eramaten nintzen, eta berak eskaini zidan aukera unian tesia egiteko, doktoradutza tesia, eta gondu nintzen tesia hasi nintzen egiten 2014ean, duela hilabete pare bat bukatu dut, hilabete urte erdi edo horrela, eta orduan tesia egiten nuen bitartean azkenean gehien bat, proiektutan eta horrela ere banengoen, baina lan pertsonala da, orduan kontzentrazioetara juteko eta horrela flexibilitate handia zegoen, eta orduan. Bai, aukera ez, dana guztartzeko ez. 2019 gaude, 2020 laste dator, beste olimpiar joko batzuk. Zer? Ez, nila selekzioan ez nago, ez lantaldean ez nago. Eta zergatik, ez zaituztelako deitzen edo zuk egintzen nion uko? 2017an selekzionatzailearekin izan nuen bilera bat, eta nik azkenean esan niona da, askarta sobre la mesa, ez? Azkenean, berak ezin dit aseguratu leku bat, eta nire rola zein zen nik argi neukan, eta horregon beharko nintzela burrukan, eta pixka dena balantza batean jartzean, hainbesteko sakrifizioa, eta horri etekina ez ateratzearen ziurtasuna, enuen ondo ikusten. Azkenean erabaki nuen, bien artean erabaki genuen hobeto zela ez jarraitzea, eta... Ez zara da moto? Ez. Agian olimpiadak ikusten edo. Baina ez dut uste, porque adibidez orain mundiala izan da, eta jarraitzen dut, eta pozik nago oraingatik, eta de hecho lagunak ditut, eta galetzen diet eta horrela, baina ez daukat, porque badakitzen bat lan dagoen atzetik, eta nien orain nire bizitzan horrein beste lan eta horrein beste dedikazio, ez dut ikusten non daukan... Beste lehentasun batzuk dituzu, eta
nondik nora, hasi zinen, belar hokeian? Ni Zurrialan ikastolan ikasi nuen, eta hor da kirol bastante tipikoa, ez dakite oso ondo ere zergatik, baina, Maider Telleria, Urrezko Domina, eta horrelako... Horiek ziren zure erreferenteak, ez? Bai, eta nik uste kultura hori ez dagoela, eta apuntatu nintzen ikastolako kuadriakoekin, gero kuadriakoek saski aukeratu zuten, baina niri hokeian ondo gustora nengoen, eta jarraitu nuen, eta orain arte. Hortik realera, eta... Bai. De hecho, Zurriolan etzen talderik atera, eta lizeora pasa nintzen, hori da. Juvenietan edo. Hori da, eta gero real, eta orain arte. Gaur arte ez? Bai. Eta jarraitzekotan? Bai, hor, pixkat pentsatu behar degot pixka dena, baina ez dakit. Orain digan ez dago zu... Ez, erabakitzea. Pentsatuta ez, jarraitu ez, ez? Hori da. Gaztea zara, alara, ez? Bai. Baina, gauza asko pentsatu behar dira. Gauza asko pentsatu behar, ez? Belar hokeia kirol txikia da, ez? Jende gutxik egiten du, hemen Gipuzkoan, egiten dan guztia, esan daiteke, Donostian egiten dela, ez? Beti izan da kirol txikia, eta ez dakit, beti izango da, edo zabalduko da noizbait, edo... Guk daukagun esperientzia da, adibidez Hokeiko eskolan, 2013an lehenengo liga irabazi genunean, jende pila bat apuntatu zela. Eta orain aurreko urteko liga ere irabazita, jende pila bat, baina guk daukagun limitantea da zelaia. Oraintxe bertan ez dago lekurik jende gehiago apuntatzeko, ez talde berri gehiago sustatzeko, ez daukagu zelai ordurik. Zelai bakarra dago Donostian. Hori da, zelai bakarra dago Donostian. Orain dago, supuestamente, proiektu bat dago zubietan bat egiteko. Eta, klaro, gauza da guk adibidez, gure lehenengo taldea eta bai bigarren taldea, zelai erdian entrenatzen dugu, ez dago lekurik. Entrenatzen dugu guk, entrenatzen dugu Kale Lagunak, entrenatzen du Atletico San Sebastián, entrenatzen dute gure kanterako talde guztiek, eta ez da erresa, ez? Baina nik uste igual zelai berriarekin eta hori pixka bat sustatuz gero, bai egon litekela fitxetan edo horrela salto nabarmen bat. Eta nola zabaldu daiteke Gipuzkoara, belar hokeia? Eskolen bitartez, eskola kirolan bitartez? Bai, izan liteke modu bat, baina zaila da, ze azkenean behar dezun zelaia da berezia, ez? Orduan, gaztea zeranean egin dezakezu edo non, nik de hecho ikastolako patioan entrenatzen genuen eta jazta, baina iristen da nivel bat non behar dezun belar berezi bat, ez da ere futbol zelaiko belar berdina. Artifiziala da, baina urezkoa da, ez dauka kautxoa. Hori da, kautxorik ez dauka. Orduan, komplikatua da. Zaila. Jendeak igual interesa edo ezagutzeko egin daiteke lana, baina gero profesionalki edo lehen taldetan jolasteko behar dezu baliabide horiek behar dituzu eta ez da oso erresa hori beste leku batean jartzea. Gero emakumeak izan da, ez? Deno dakigu, emakumeen kirolan oihartzuna orain hasi da haunditzen, ez? Azken aldian. Izango jarraituko bada bide horretatik ere, horrek erakarriko du agian jendea, ez? Bai, nik uste hokeian adibidez, ez dagoela desberdintasun handirik. Nik ezagutzen ditut Espainia mailako klubak eta, igual, presupuesto aldetik, igual, oso talde ona direnak igual bai izango dute diferentzia, baina orokorrean, uste dut, bisibilitate maila antzekoa dela. Baina, karo, bisibilitatea txikia da, horregatik antzekoa. Kirola bera txikia? Bai. Eta, emakumezko kirolaren asuntarekin, azkenean ikusten da, ez? Aukerak ematen direnean eta baliabideak ematen direnean, emaitzak etortzen ari direla, ez? Orduan, emakumezko kirolean apustu egitea, errentagarria, eta batez ere Gipuzkoan, ez? Bai. Realan barruan zaudete, Realak baduela pareat hilabete, erreinan kopa irabazizun, egundoko ongietorria, egundoko festa, ia 2000 zale Granadara, zuek orain dela urte bete irabazi duten liga, eta horren laurdenik ere etzan gertatu, ez? Enbidia pixkat ematen dizu, edo ze gogoeta eragiten dizu horrek? Ez, ni asko pozten naiz beraiengatik. Gainera nik uste azkenean futbola dela kirol gizartean inpaktu gehien duen kirola, eta emakumezko futbolariei horrelako omenaldi bat egitea, horrek esan nahi du nolabait epe luzean igual isladatu daitekela beste kirol batzutan, orduan oso pozik azkenean horrelako ongi etorria egitea, ze azkenean merezi dute eta ikusten da bai
mutilen futbola baloratzen den bezala, emakumezkoen futbola ere asko baloratzen dela, ez? Eta zuk handezen agian horren atzetik, olatu horren atzetik, beste kirolei ere... Bai, espero. Oso ondo, Patricia. Vale. Eskerrik asko. Vale, zuri. Txap, era bisita egiteagatik, ondo izan. Vale. Eta berriz eskerrak. Mila esker eta berdin. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.